Arabako hego-ekialdean, Arabako mendialdean, Izkiko parke naturala dago. 1988 urtean izendatu zuten parke natural. 10.000 hektarea ditu, eta mota guztietako paisaiak, landaredia eta animaliak aterpetzen ditu. Izkik 3 udalerri hartzen ditu, Arraia Maeztu, Bernedo eta Kanpezu. 3 13 administrazio kontzejutan egituratuta. Inguruan herri txiki ugari ditu. Korres baino ez dago parkeko mugen barruan, eta hain zuzen, Korres aukeratu zuten parketxea kokatzeko. Otsail bukaeran inauguratu zuten, erakusketa batekin, Izkiko aberastasun guztiei zegokien balioa emateko. Erakusketa hartan alderdi asko nabarmendu ziren, besteak beste gizakiaren eragina, eta inguruotan garatutako kultura adierazpideak, lanbideak, tradizioak eta aprobetxamenduak. Javier de Andrés Arabako diputatu nagusiak egoitza berria inauguratu zuenean, hitz hauek esan zituen, gizakiaren eta izadiaren arteko harmoniari zor diogu, parkea den bezalakoa izatea. Marta Ruiz, ingurumen departamentuko foru diputatuak, Izkiko zenbait altxor azpimarratu zizkigun. Nire ustez, Izkiko ingurune naturala ezagutzen hasteko sarbide moduko bat da, baita bertoko tradizioak ezagutzeko ere. Tradizio horiek estu loturik daude inguruetako jarduera ekonomikoarekin eta bizilagunekin. Leku hau egoera ezin hobean zaintzeko aukera eman digu. Eta horri esker, hemen daukagun naturgunea parke natural izendatzeko aukera berez etorri da. Gainera, paisaien ikuspegitik ere balio handikoa da. Hemen ditugun espazio batzuk paisaia bikaintzat jota daude, eta arabarrek ez ezik denek ezagutu beharko lituzkete. Espainiar guztiek eta mundu osoko jendeak leku hauek ezagutu beharko lituzkete. Parke naturalak iraunkorki garatzea eta aldi berean ondo zaintzea erronkarik handiena da. Araba oso lurraldea aberatsa da babesgunei dagokienez. En Araba tenemos Araban guztira 2 parke ditugu, Balderejo eta Izki, eta arabarrak baino ez dira. Gero Bizkaiarekin partekatuta beste 2 parke ditugu, Gorbeia eta Urkiola. Baina Urkiola hemen nahiko txikia denez, ia osorik Bizkaikotzat jotzen dugu Arabako lurretan parkearen 115 baino ez daukagu eta. Gorbeian berriz gehiengoa da, 160 gurea baita. Bizkaiak 140 baino ez du, eta Gipuzkoarrekin Aizkorriaraz parkea partekatzen dugu, parke horretan gure partaidetza nahiko txikia bada ere, 120. Izkik Araban ez du parekorik, amets basoak oso zabalak eta bakanak dira eta. Beste leku batzuetan ere badaude, baina hain handiak eta zabalak ez. Gainera, ameztiak ez ezik, bertako fauna eta landaredia ere oso garrantzitsuak dira, ameztietan bakarrik bizi diren espezieak direlako. que están perfectamente adaptadas a convivir en él. Parketxeak hainbat zeregin betetzen ditu. Eskualdeko nekazaritzako elikagaiak saltzen ditu. Ibilbide eta bidezidorrei buruzko informazioa ematen digu, eta Izki benetan ezagutu nahi badugu, lekurik egokiena da dudarik gabe. Paregabeko mundu natural bat ezagutzen hasteko sarbide moduko bat da. Hemen Izkiko parketxean jendeak informazioa jaso dezake, hemen egin daitezken ibilbidei buruz, hemen inguruko herriei buruz, parkean zer den bereziena jakin dezakete, eta gainera orain erakusketa berriarekin ikusi dezakete guzti hori argazkiekin eta ikasi zergatik parkea den hain importantea. Beti gomendatzen dugu parketxetik ibiltzen hasi baino lehen pasatzea, hori ibilbidea hobeto ezagutzeko, gure aholkua jasotzeko, eta ezagutzeko bidean arazoren bat edo topatu dezaketen, edo zeo zer, eta seguruago ibiltzeko. Sorte honean ibili gara, parketxean eman ohi diren azalpenak, iratsek bertatik bertara eman baitizkigu. Izkiko altxor naturalak gure begien aurrean jarri dizkigu. Paregabeko 10.000 hektarea hauetako lekurik ederrenak dira. Eren bat ametzek estalia, Europako ameztirik zabalena eta hobekien zaindua. Gaztelu Arkaitza parketxetik gertu dago, eta bisitaldirik gehien jasotzen dituena da.
Hau, Gaztelu Arkaitza da, edo erderaz Peña del Castillo, izen hau daukaz, lehen orgoian Gaztelu bat zegoen, defentsarako, eta Izkiko tokirik ezagunena da, herritik gertu dago, eta familiak eta asko etortzen dira ona, ikustera Arkaitz eta ikusteko hemendik dagoen paisaia. Izkiko Parke Naturala 9.143 hektaria dauzka, horietariko eren bat ametsa da, edo amestia, da Kerkuzpirenaika, da hemen dagoen aritz motarik garrantzitsuena. Barnean bakarrik herri bat dago, Korrez izena daukana, eta beste herri guztiak muga egiten dute. Geure ibilbidean etenalditxo bat egin dugu. Bien bitartean, Iratsek esan digu hemen klima atlantikoa eta mediterraneoa elkartu egiten direla. Balizez markaturiko 90 kilometroko bidezidorretan, Izkiko altxorrak topatu ditzakegu. Izki aurkitzen da bi klimen arteko transizio toki batean. Aurkitu ditzazkegu espezie atlantikoak eta espezie mediterraneoak. Adibidez, hemen pagoak daude oso atlantikoak direnak, baina baita ere arteak aurkitu ditzazkegu direla klima mediterraneokoak. Orduan hemen oso flora aniztasun pila bat dago, oso biodibertsitate handia aurkitu dezakegu hemen. Parkean 90 kilometrotako bidezidor sare bat aurkitzen da, eta honelako seinaleak aurkitzen ditugu. Herri bakoitzetatik egin daiteke bide bat edo bide bat hasi parkea ezagutzeko. Landaredia esan bezala, amestiaren edadura itzelaren eraginpean dago. Izkin dagoen zuaitzik edo landarerik importantena ametsa da. Ametsa da aritzaren familiako zuaitz bat, eta honelakoa da bere oztoa. Da oso, nabartzen da oso ondo bera dela, ze dauzka anelako zarguneak, eta ikutzen baldin badugu, iletxo txikiak dauzka eta oso suabea da. Hau da importanteena zuaitzei buruz. Gero daude adibidez, rinkospora fuska deitzen den landare mota bat, hemen Izkin dago Euskadiko populaziorik zabalena. Oso txikia da, eta orduan LIFE proiektuaren barnean errekuperatu nahi da populazio hori edo landare hori. Hain zuzen amets barietate honesek bereizten du Izkiko fauna. Okil ertaina besteak beste nabarmendu beharra dago. Horren abiak basoan non nahi daude. Hemen Izkin animaliei buruz, igual importanteena edo garrantzitsuena okil ertaina da. Okil ertaina da, okilien familiako txori bat, okilek egiten dutena da, enborretan, zuaitzen enborretan, beraien kabia egiten dute, halako zulo bat. Hau ez dakigu okil ertainarena den edo beste batena den, baina beraiek egiten dutena da, zuaitze ahulak edo hartu, zulo bat egin, eta zuloa egiten dute barruraino, horrela L-en forma. Orduan beraiek arrautzak hemen behan ipintzen dituzte, harrapariek ez hartzeko eskua eta ez hiltzeko. Gero beste animali mota batzu, adibidez hemen daude basurde pila bat, orkatzak, animali pila bat. Baina importanteena hori, okil ertaina esan dezakegu. Baina okil ertaina, Izkiko espezierik nabarmenena izan arren, bere beharra duten beste espezie batzuekin batera bizi da. Besten xaguzarrak esaterako, okilek egiten dituzten abiak aprobetxatzen ditu. Europar Batasunaren LIFE proiektu baten bitartez, alden guztia egin nahi dute amets basoen, okil ertainen eta besten xaguzarren arteko orekari eusteko. Parke Naturalak LIFE proiektu batean murgilduta dago. LIFE proiektuak dira Europa mailan ateratzen diren proiektu batzu konserbatziorako. Proiektu bat aurkezten da eta gero daude epe batzuk ekintza batzuk egiteko. Kasu honetan da amestia babesteko eta amestiarekin lotuta dauden 3 animali. Bata da okil ertaina, beste bat beste zaguzarra, aprobetxatzen duela okilaren zuloak beraz hartzeko, eta beste bat da basoigel jauskaria. Orduan orain egiten ari direna da,
espezie hauen artean dagoen lotura ikusi, eta nola egin daitekeen beraien basoa edo babesteko eta beraientzat egokitzeko. Inaugurazio egunean, lilipak irekitzen ikusi ahal izan genuen. Izkiko izadiak urteko egun bakanetan oparitzen digun ikuskizuna. Izkiko parkeak dauzkan berezitasun bat, hauek dira, lore hauek, erderaz narzisos deitzen dira, eta hemengo jendea deitzen dizkio Jarras de San Jose. Ateratzen direlako orain martxoan, eta bakarrik 2 astez edo egoten dira. Eta gertatzen dena da, baso guztia, beko partea, betetzen da lore hori ez, eta oso polita da orain udaberrian etortzeko. Izki parkea, natura, fauna, landaredia eta paisaia da. Gizakiaren eskuak mendez mende landutako leku bat. Oreka adibide ederra da, eta ezagutzea eta bisitatzea zinez merezi duen altxorra.